Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki, jauna. Kristo erruki. Erruki, jauna. Erruki dakigula jainko guzti zaltsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoiz, oi jainko, bihotz garbia maite dezu eta erruduna errugabe egiten. Zuzendu zuregana fededunen bihotza eta berotu espirituaren sutan fedean sendo iraun dezagun eta ekintzetan oparo. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zuregin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Jeremias profetaren liburutik, honela mintzo da jauna, madarikatua bere itxaropen gizakia duena, bere indarra haragian bilatzen eta bihotza jaunagandik urrutiratzen duena. Astalarra basamortuan bezala izango da. Ona etortzen bazaio ere, ez du ikusiko, basamortu kiskalian itxatsia dago, inor bizi ezten lur gazian. Berenkatua jaunagan uste duen gizakia, bere itxaropen jauna duena. Ur ertzetan landatutako zuhaitza bezala da, ur bizien ondoan botako du bere zuztarra. Ez du beroaren beldurrik, haren ostoak beti ezerik, lehor urtean ez dio ajolarik, ez dio utziko fruitu emateari. Ez da ezer, giza bihotza baino maltzurragorik, eta gaixoagorik nork ezagutu. Nik jaun honek miatzen ditut bihotzak eta aztertzen barrenak, bakoitzari bere jokabidearen erara eta bere egiteen ondorioari dagokionez emateko. Jaunak esana. Erantzun salmoa. Doatsu jaunagan itxaropen duena. Bai doatsu gaiztoen asmoari jarraitzen ez diona, pekatarien bidean ez da bilena. Lotsagabeen batzarrean esertzen ez dena, ostera jaunaren legean atsegin duena, gauta egun haren legea hausnartzen duena. Bai doatsu jaunagan itxaropen duena. Jauna zuekin, Jesu Kristoren Evangelioa San Lukasen liburutik. Aldi hartan Jesus honela mintzatu zitzaien farisearrei. Bazen gizon aberats bat, purpura eta linu finez jazten zena, eta egunero bazkari edarrak egiten zituena. Lazaro izeneko eskale bat, aberatsaren etxe atarian etzanda egoten zen, zauriz josia. Aberatsaren maitik isurtzen zenaz ase nahi izaten zuen, baina ez zion inork ematen. Zakurrak berak etortzen zitzaizkion eta zauriak milikatzen zizkioten. Hontan hil zen eskalea, eta ingeruek Abrahamen altzora eraman zuten. Hil zen aberatsa ere, eta ehortzi zuten. Hilen lekuan oinazetan zegoelarik begiak jaso, eta urrutian Abraham ikusi zuen, eta honen altzoan Lazaro. Eta deadarka honela esan zuen, aita Abraham, errukizak izkit, eta agindu ezaiozu Lazarori, bere behatz muturra uretan busti, eta freska dezaidala mingaina, oinaze gorritan bainago sugar honetan. Abrahamek esan zion, seme, oroi zaitez, zuk zure bizitzan ondasunak hartu zenituela, Lazaro berriz zori gaitzak. Horregatik, orain hau pozetan dago, eta zu oinazetan. Gainera, gure eta zuen artean leize handia dago. Eta naita ere,
ezin joan da inor hemendik zuengana, ezta hortik guregana ere ezin etorri da inor. Aberatsak orduan, arren aita, bidal ezazu Lazaro nere aitaren etxera, 5 anaia baditut eta, haiei hemengo berri ematera, berak ere oinazeleku ontara etorrez daitezen. Eta Abrahamek badituzte Moises eta profetak entzun dezaietela. Baina aberatsak berriro, ez aita Abraham, baizik hildakoren bat joango balitzaie, damutuko lirake. Abrahamek erantzun, Moisesi eta profetei entzuten ez badiete, ez dute sinistuko, ez da hildako bat piztuta ere. Jaunak esana. Jesusen parabola bat entzun dugu, eta 3 ideia aipatu nahi nituzke nire ustez, bertan Jesusek guri ulertzera eman nahi dizkigunak. Lehenengoa eta askotan entzuten dugu Jesusen ahotan, hain zuzen ere mundu hontan guk jaso deguna ez degula egoismoz guretzako bakarrik gorde behar, baizik eta denen mesederako erabiltzen saiatu beharra daukagula. Eta oso bereziki sufritzen ari direnen mesederako. Jesusek askotan erakusten digu, berak hala sentitzen baizuen, sufritzen duenaren ondoan konpasioa sentitzen. Hau da, Jesusek erakusten digu, ez degula hotz edo gogor gelditu behar, bihotz gogorrak, arrizko bihotzak eduki behar, sufritzen ari direnen ondoan, baizik eta nahi du Jesusek haragizko bihotz bat eduki dezagula, bere senidearen sufrimenduaren ondoan, nola baitere kupitu egiten dena. Berak hala jokatzen zuen eta erakusten digu, edo beak nahi du behintzat gu ere olakoak izan daitezela, eta ez bagera behintzat izaten saia gaitezela, ez indiferenteak sufrimenduaren ondoan. Horregatik halako ejemplua jartzen digu Jesusek, aberats bat eta esaten dizkigu bi ezaugarri. Alde batetik, purpura eta linu finez jazten zena. Garai hartan modu hontan jazten ziren aberatsak, esan genezake askozaz ere garestiagoak ziren arropa horiek besteenak baino. Eta horrekin adierazi nahi du, horrek lasai gastatzen zuela berarengan. Eta bazkari edarrak egiten zituela egunero. Beste aberastasunaren beste adierazgarri bat esateko modu. Berak ez zuen halako mugarik gastatzeko bai arropatan, bai janaritan. Baina ondoan bizi izan Lazaro pobre bat. Goseak amorratzen, zauriz josia, eta konformatuko zena bestearen mailan sobratzen zena jaten. Gustora jango lituzke bestek utzitako haragi puskek edo ogi apurrak. Horrekin konformatuko zen, baino bestearen bihotz gogorrak ez zion hori ere ematen. Hortan Jesusek erakutsi nahi digu, ez degula sekulan olakoak izan behar, baizik eta pentsatu behar degula, osaiatu barra daukagula ikusten, ze premiak ditugun gure inguruan eta haiei ere nolabait ere laguntzen. Ez guretzako bakarrik, baizik eta besteengan pentsatuz. Esan genezake, gehiago eskatzen digu Jesusek, ez bakarra gure mailan gelditzen diren apurrak edo haragi puskak ematea, baizik eta gehiago nahi du Jesusek konpartitzen saia gaitezela. Baina, ejemplu honetan garbi utzi nahi izan dugu, ze gogorkeria zeukan, ze nolakoa zen gizon aberats hura. Gero, bigarren ideia agertzen zaiguna gaurko ebangelio honetan da, justizia bat badagoela. Jangoikoak justizia egingo duela. Askotan agertzen zaigu Jesusengan. Batez ere nahi du horrekin halako pobreai eta halako itxaropen hori eman, eta baita ere besteai nolabait ere gogorazi mundu honetan egiten ditugun gauzek eduki dezaketela baita ere halako oihartzun bat. Ez dezakegula bakar-bakarra gure ikuspuntua mundu hontan utzi behar. Eta azkenik Jesusek ere gaurko ebangelio honetan gogorazten digu ze importantea den
berak erakusten diguna entzutea, Jaungoikoaren hitza entzutea. Halako gauza harrigarriak bilatu baino gehiago. Horregatik esaten dio zeari, bai baditu Moises eta profetak haiei entzuten ez badie, ez da hildako bat piztuta ere ez du sinistuko. Hori da pixkat guri Jesusek transmititu nahi diguna, bere hitzek halako argia ematen digutela, halako laguntza gu hobeki bizi gaitezen eta gure ingurukoen bizitza ere hobea egin dezagun. Egin ditzagun orain gure eskariak. Eskatuko dugu gaurko egun honetan bereziki premian dauden guztien alde, munduan zehar, goseak daudenak, behintzat arki dezatela lagun urkoarengan laguntza, justizia egon dadila haientzako eska dezaiogun Jaunari. Gure hildakoak ere gogoan hartuko ditugu gaurko meza santu honetan bereziki Inazio, Josefina, Maria Josefa eta Martin Jose Jaunak bere baitan hartu eta handik gure alde egin dezaten eska dezaiogun Jaunari. Entzuna eta ona bihotzez egiten dizkizugun eskaria Jesu Kristo gure Jaunaren bitartez. Sakrifizioen bidez Jauna, egin ezazu santu garizumako gure jarduera. Ageriko ekintzek barnez darritzera eragin dezaiguten Jesu Kristo gure Jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak Jaungoiko gure Jaunari. Egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri non nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea Jauna, aita guztiz santu, Jaungoiko al guztidun beti ereko horri. Zure seme alabek denbora salbagarri hau ematen diezu, bihotzen garbitasuna berrizta dezaten, eta horrela, beren grina txaletatik askaturik, mundu iragankor honetaz ardura daitezen, betikoari zintzoago jarraituz. Horregatik, santu eta ingeru guztiekin batean, goresten zaitugu, beti eta beti abesten dizugula. Santu zerabai Jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogi ardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure Jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik. Hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio kontatik. Hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betiko garen odola. Zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri.
Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik Jauna zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odol hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izango gogoan Jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora Frantzisko gureita santuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean izango gogoan Jauna pizteko itxaropenean joan dira gure senideak eta hildako guztiak ere, bereziki Inazio, Josefina, Maria Josefa, Martin Jose. Arritzazu zure aurpegiaren argitan, errukizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizia irits dezagun. Jainkoaren ama Maria Virginia doatsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan, zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospetaintza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure eta zeruetan zena, santu zure izena, etorri zure erreinua, egin zure naia zeruan bezala lurrean ere. Emaitu gaur egunontako ogia, barkatu gure zorrak, guk egin zure barkatzen bihurtuz gero, eta ez dutentan geratan, ginen atera gaitzazu Jauna, gaitz guztietatik, emai guztu bakea gure egunotan, zure errukiari esker pekatutik garbi bizi daitezen eta estualdietan sendo betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure Jauna zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nere pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala emaiozu elizari pakea, eman batasuna errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan. Jaunaren pakea beti zuekin. Emaiozue pakea ekarri. Jangoikoaren gildotxa, ona hemen jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatua kentzen duena zoriontsuak Jaunaren maira deituak.
egin dezagun otoitz. Hoi jainko, sakrifizioaren ondorioak iraun bezala gugan eta ager dadila gure ekintzetan, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, berika zaitzatela jainko guztiadunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren pakean.